esan berdet. A ber. Beti broma eduki egula irabazi arten. Benetan zabiztekoek ez gaituzte gonbidatzen, ez gaituzte eta... Ja. Pena, bueno, arazo teknikoak izan zen dituzten, jo. Bai, argia jute zan, kontua da funeral bat egontzala. Hildako batek eragin zuen hori. Wow. Vale, flipatu dugu, ze kontatu diguzu, Donostira askotan zatozenean ere, egiten duzula lo karabanan. Bai, daukagu etxe txiki bat, mendian, ez daukagelarik. Eta... Hori super kurioso itxate, Bai, danok bai, espazio dena ireki bat. baten egoti. Eta anaiak futbolariak izan da, eta zu irabazi arten ere futbolaria izan da, Ja. egiten aldizute kritikarik edo. Ufia. Claro, tipo, Bai. sua, horrela ez, tia. Bai. Eta desesperanta zane. De hecho, Bai, bete eskerrak. nitun 20 urte, egun oso, oza, nire urte betetza izan zen, egun oso. Bai, zera. Dago zerbait zehatza, flipatu zenuela, tipo, Maiatzan, baliteke, aurdunaldi bat. duela 2 urte, nire urte betetzea da iraiaren 6ean, Bai, antzarregunik. Antzarregunean, lagu kotxean eta kontrako autobusean, letreroan, zorionak. Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan zabez. Hola, kaixo! Kaixo, aitzi, kaixo entzuliok. Kaixo eta aprobetxatu, porque hau da, gonbidatuarekin azken atala. Kaixo eta gero arte esan genkamen. Bueno, ondino beste atal bat gatzeatzue, baina gero ja izango da denboraldi berrian. Bueno, ez Ez dakigu, urtero bezala. Urtero bezala, Ez eta dakigu. benetan, porque jendeak usteko du, esaten dugula hau, claro, pur bat misterioa. Ez benetan. Ez benetan, ez dakigu. Ez que nik bizitzako punto hontan ezer firmau arte, ez dut ezer ontzat emoten. Baina, bueno, a ver, nik uste dut eukiko gule denboraldi barri bat. Ze izango da, wow, podcast honena gabe. Guau, Geuk ustugula. hori zlako txisto nahiz izan, eskatzo Jon Ferrek esaskun. Wow, ustugula. Oian, pentsatu dugu datorren urtean podcasta badago, eta hau noski umorea da. Bai, umore utze da, mesedez. Wow, plataforman beste podcast zoragarri Bai. asko daude, gurea bezalakorik ez, baina bueno. Ez. Baina esan genuen, urrengo urterako promorako egin behar dugu foto bat, zeinetan agertzen garen Malen eta gu, eta Guauko kajak eusten. Guauko kajak eusten, Ez que atzo, zuek ez dakizue, baina hau grabetan gau esan ontan, atzeuki gendun zuzeneku, maiatzako 29ko zuzeneku Donostiko tabakaleran. Eta zau esan kajatxu batzuk, guauko kajatxu urdinek, eta benetan irudikatu nebala aitzea ni, kajak eusten holan, eta esaten, denboraldi berria, guk eusten dugu, guau. Atzo, esan duzu ondo, tabakaleran egon ginen, Anatxu, Iker Iribarren eta Anepe izan genituen gurekin, ze, egin genuen zuzeneko saioa, eta aritu ginen oversharingaz. Eta Bai. oso grazioso izan zen, bueno, jendea super irekita egon Parte zen. hartzaile oso ondo. Eskerrik asko onenak zarete. Munduko Eta entzulen grazia egin zidan, porque hola momentu batean, bueno, ezakinarentzat oversharinga da, sare sozialetan gehiegi, eduki intimo gehiegi edo pribatua, Jesus, partekatzea. Eta hortaz hitz egin genuen. Eta galdera bota genien ikuslei entzulei. Zeinek partekatzen dugu geixa, aitzik edo nik? Eta anak erantzuen, aitzi. De sobra gainera. Ni horrek posten hau, ein baten, zezatot. Cabrona. Bueno, a ber, cabrona, posten hau segixe da, demoraldi hontan, ni neube bai rai hau izena zela, batzutan, kontau otenaz, kontau ez dotenaz hor, oianei aste batzutan idatzi zetzet priotik, oi, hau igual Ja. kenduko, eta no seke. Baina hau erantzun dutelako, osea, raiatu barzara igual, ez? Ez. Horrekin Bueno. ez zaitu, ez zara salbatzen. Bai, hori erantzun da belako, atzo esan dotzen nire buruai, bueno, malen, igual orduan relajau geinke pixkat eta... Ez zaitu salbatzen, Osea, ni izatea Bani oversharing relajau geina. gehiago egiten duena, ez zaitu salbatzen, ze zuk ere oversharinga egiten duzu. Bai, baina, bueno, zu geixa, orduan, esan nahi dut relajau geina. Claro, vale. Relajau geina, eta nik esango neuke datorren denboraldireko igual geixa relajau neikela. Bueno. Zer, esan nahi dut, benetan sabiz bada Euskal Herriko prentsa arrosa, Niri ala ere, zatitxo bat, esango neuke, datorren urtin ja benetan pitiduk pixka gehitxoak entzen hasi bidea. ala ere, bueno, zor diegu, gure entzulei, Bai. ala ere esango dut. Osea, benetan ni naiz oversharing gehien egiten duena, zuk deitu zenionean pertsona bati kukaratxo kamarara begira, osea, benetan, ni naiz. Baina hori Pentsa izan, ezazue. baina hori izan momentotxu bat, zu balorau Vale. bizuz 4 urte,
Bueno, kontua da, Entzulei jarri kontatzen. ezazue mesedez iruzkinetan, hau da, bueno, pentsatu, aber, Bai. nor bustitzen den, bueno, busti ez, nork egiten du oversharing gehiago, nork partekatzen du bere bizitza pribatuaz gehiago, jamalenek edonik. Aiora probatxoa mesede zure iruzkin bat espero. Iruzkinetan jarriko dugu. Eta bestela, daukagu beste kontu bat. Egon ginen batean izeneko jaialdian Gasteizen. Bai. Horrere, polemika ugari izan ziren, abeslarien artean, bueno, euskaldunak dira eta erderaz hitz egin dute bakarrik, superados, oro harreman den iritziarekin. Bai, a ber, nik esan biot iritzi hortan nahiko partekatu nebala atzenengoz kilikik podcast hontan ezabana. Eta da, berak ez da bela bardin baloretan, arnazgune baten bizidan pertsona batek eitzen da ben musiki, euskeraz edo erderaz, edo arnazgune batetik kanpo bizidan batek. Ez, baina hori ez da kontua, Ez, bueno, baina, bai, bebai, esan nahi nik ulertzot, diferentziala bebai, segun zeinek eitzen da ben abesti bat, erderaz edo euskeraz. Ez, baina hori kontua ez da, kontua da, artista euskaldun hauek kontzertuan zehar egin zituzen interbentzioak, komentarixuk, interbentzio guztiak izan zirela erderaz. Pero baina hori be hildo bardineti doien nire ustez. Baina ez dago ados, tia. Ez neuen ados. Baina hori be hildo bardineti doiez esatot. Niri naturalki urtetate euskera zeitsi. Igual beste guapa, baina gero ateratzen duzunean kanta bat, nahi duzu gaztean egon promozioa egiten, eta hori egiten duzu euskera, esan nahi dut. Osea, lehenengo euskerian aldarrikatzagin euna, osea, hori, bai, osea, hori superrados. Baina, ez daki, suposatzen naturalki urtetakuela. Pero es que me la pela, osea... Bai. Pila jarri, osea, zaude Gasteizen. Jaialdi euskaldun batean, euskaldunez beteta, zuk ere euskaraz kantatzen duzu tarteka bada ere. Ostras, behintzat, agur eta kaixo esateaz aparte, badukazu ardura bat ere, bai, ze erreferentea zara jende askorentzat, ez dakit. Ez bakarrik agur eta kaixo, oza, nik eske interbentzio zuingo nuke. Gainera eske euskerazko, bueno, euskal ekitali barra festival batzan. Oza, euskal jaialdi batzan. Gasteizen, oza, izango balitz, jo que se, Madrilen. Binarrok dala, bale, baina, bai, superrados. Bueno, ze gehiago, bateanen oso ondo pasa nuen, pertsonalki. Nipe bai, oso ondo pasa eban, oso guai gozan, kontzertuk oso ondo eginen tata oso majo. Tata oso jatorra. Esan otzen bere, kete un poco el aire, biziauten eguela. Kaparrakekoekin ere bai, super jatorra. Zelako majo dizen kaparra, jo. Niko alatu, eta hemendik eskatu behar dut barkamen publikoa, bale? Ez dago harro, baina... Neski izan zontzienaz. Pues que ni ez naiz akordatzen. Osa, esango dut, bale, hemendik. Ostiral gau hortan, bueno, ostiral eta larumatean egon nintzen apologiarik egin gabe, baina, bueno, imaginatu dezakezue, bi egun hoietan nola nenbile. Fijeta zabeti atalero esatu gule apologiarik egin gabe? Bueno, eski egin bar dugu, esan bar dugu. Karo, baina eski atzenin nahi barik apologia egiten gaude. Ja, baina, bueno, esan dugunez apologiarik gabe, pues listo. Vale, jarraitzu. Salbatuta gaude. Vale, hortzen enbien hilagun batekin, talako batean nik ikusi nuen super momentu ona abenturetan ibiltzeko. Vale, de repente, aventuretan nahi zuezan? Aitziber aventurera. Pues de repente, errezinto hortako lekuren batetik kolatu, eta kolatu egin nintzen, ez dakit rezintoko, nire galdetzen bazen idan, larun batean. Zertara kolatu? Divertitzera. Divertitzera. Osea, ez dago besterik. Pasan nintzen lagun horrek izan, guazen hemendik kolatzera. Ni ez daiz horrelakoa, normalean nahiko lasaia izaten naiz. Osea, ez nabil ni hemen aventura bila, normalean. Oianean ibe ginen aventura bila. Kolatu ginen guera. Bueno, jarraitxo. Vale, bueno, pasan nintzen rezintoko leku batetik, osea, baia bat irekin nuen pasan nintzen, eta hemen zeuden, ni ez naiz akordatzen, osea, lagunak kontatu dit. Omen zeuden neska batzuk, hortxe, mai batean eserita. Eta, bueno, nik gauza bat esan nien, ez dudana hemen esango ez nago harro, eta lotxa asko ematen dit. Ja esan, jau kontan zauzila, ez? Noski ezen errespetu falta bat izan, baina, bueno, apur bat, jo que se, igual, arrotuta. Kari, baina esan zeu estlan ez da ulertzen. Ez dut esango, bueno, esatearekin ez dela errespetu falta bat izan, listo, apur bat arrotuta. Eta orduan, suposatzen da neskak joan egin zirela, osea, bota nituela bezala, eta ez nituen bota nahi berez, osea, no sé, ez dakit. Bai nahi zendu zen bota, baina... Eske ni ez naiz akordatzen ontaz. Osea, ez naiz akordatzen benetan, lagunak kontatu dit, eta horrengo egunean tipo, ze puto lotxa. Lagunak ere esan zidan paretetan jartzen zuela EITB, osea, neskek badakite nor nintzen, suposatzen dut, eta horregatik hemendik neskei ez dakidala nortzuk zareten barkamena benetan bihotzez, ez nago harro, lotxatuta nago, badakit, errespetu faltarik ezela egon, eta hori guztia, baina bueno, barkamena. Bale, barkamenak eskatute, lasaitzen bazaitxu goia nibeko lau ginen, gero gaina amaieran ni hasi nintzen tipo baten jatekotik espagetixe jaten, hori itzela izan,
Ez que, oian edani, kriston goziaz gengu zen. Espagetixek, baina jaialdian ez zeuden espagetixek. Bat bateanen, momento baten, separau mogun eginen, zu lagun batzukin elkartu zinen, da oian igatu ginen. Oiani, oginen modo aventurera geube, modo, bueno, leko baten sartu, berestera jun, bestito pau, no seke, bueno, total, amaitxu zan jaialdixe, eta oianek eta nik egun kriston gozi. Eta hotela bidin, ez zeuen lekoik, osea, hasi ginen topetan, kebapa, ez dakitzen makina, ez zeuen ezer. Orduan, alegindu ginen, jatekoko puestito horreta juten, baina jadana gaztaute. Ja. Eta gu esaten, itzela gozi, no seke, zenbigu, eske bixera arte zigu armosau, eta errepente tipo batzuk, noizue? Eta zin. Uoka, baina zin, espageti batzuk, mundun, jaitxoazen, txarrenak, bai, espagetixek, zezin, literal, benetan? Bai, mundun jaitxoazen txarrenak, gaina, keston gogorra zeu esan. Osa, jota, mastiketan hau, osea, ni beran horti jaton lan. Desagozten, aquesta malísimoanik bai, eske oso txarra da. Baina, bueno, bardin da, osea, listo, espageti horrek pixka tripi beteztien, da, jazta. Gero, bai, gero fuet pixkat janeman. Hoteleko makina hori izaz, vale, porque hotel bat hartu genuen, vale? Zegoen merkenetako bat, bada ezpada, jentak uste duen bizigarela, bueno, hartu genuen. Eta akordatzen naiz nire sartu nintzela, karo, hotelera sartzeko, ez zen ate principala. Ez zan escape room bat. Parkinetik sartu behar zinen, eta parkinean, hortxe zegoen astensore bat, heldu behar zinela astensore hortarare bai, esango dizut, porque bueno, eta alako batean astensorera heldu, eta, de repente, tipo, Jesucristo izango balizu ezela hor makina bat. Tal cual. Tartu genuen berdina. Osa, momentu desberdinetan, bai. hartu genuen jateko berdina. Tomatezko... Niakortana, fueta jaten, oza, izango balitzelez, mundu natzenengo jateko lan. bai. Exagerado. Incredible. Salbatu gintuen bizitza. Bai, bueno, eta hori da gero, barrien egogabe bai atzenengo asteburun, ikustu zue gauzela, aspaldixon asteburan eta alkarraz. Gero inau, bueno, bai, aspaldixon oso bateratute bezeta. Madrien superrondo, grau gendun promo, ukidabela. Istripu bat ikusi genuen literal 5 minutu ondoren, promo hori grabau. Por cierto, kristona arrakasta izan zuen are bai. Zuela, espero. Grau gendun minutu baten, Bio itzela. Hainbeste? Hainbeste? Ja. Osa, grau gendun literal pote un minutu bat. Bueno, bai, ideia oso ona, oianek pentsatu zuela, baina. Cariño. Baina, hainbeste, ez, Jesus. Ikusi gendun istripu, osea, takikardik epin nitzene. Sin más, motorista bat, kotxe baten kontra, etxakon eze pasau, lasai. Gu literal, zinean bezala, tipo terraza nola, eta pum! Eta gure reakzioik super diferentik izezin. Oiane altzauzan pitando beraie motora. Pitando ez da, Gero, etortzen dela gora. Ez, bai, motora altzautzen oianek, ni behu nintzen, ni hasin nintzen tipo lasaitxuna isen, baina ene banin ezer. Osa, nahiko blokeautu. Erdibidean gelitu zinen. Bai. Eta ni, eserita, tipo. Bai, gero pentsote zanotzela, ondo zago mariauteza, eta ja. Ja. Eta gero arreglauben esan atzen gauzandik izen, ez? Zaki, baina egin zuen zarata bat. Kristona. Eston peni mosten tipik. Eston peni. Bueno, ez dakit esan dugu motorra kotxe baten kontra, kotxe zanatu zuelako. Bai. Pentsatu nuen, segundu batean nire buruak hau guztia pentsatu zuen. Jazta, jende pila bat doa, bera laguntzera, nik bakarrik hor, aztoratu egingo dut, eta izango naiz, hori. Osa, ez dute zera aportatuko orduan, geldituko naiz hemen lasai, niri etorriaten badu laguntza. Etorriaten bururen, nik aukine banin istripu bat, istripu bat eta bakarra eukio, eta bera esan izenain fuerti, baina niri betorriaten pilo bat jente laguntza, eta gaina jente horren hartin, jente famatu. Ez que, hau, pasaz aizkizu gauza randomenetako bat, eta zerikusi dauka, entrevistaren bigarren partan egingo dugunarekin. Betxo, horien euken apuntauta, baina hori beso randoma da. Gero kontako zuet. Vale. Eta honaz ja paso mongotzeu, gure denboraldiko azken gonbidatu bari, deuela horko kafeterixan zain. Vale. Entzularen galdera lehenengo, vale. Venga, guazen entzuta. Amaia papaiak bialduzku. Imaginau, Titanic barruan zuazela eta barkua ja ondoratzeko zurixen dago. Ja, izarrak kontra eman zeate eta bar. Zuk zer papel jokatuko zenuke hor negarzeseko zinean, trama bat montau, zure burua zabatzen zaituko zinean, edo ja hiltzen lagako zinean, zengo zenuke hor. Ai, Amaiita, eskerrik asko. Eskerrik asko. Erantzungo gu, atalizier. Eta paso mongotzeu zua enparantzari. Baina, lehenengo, egiturarekin, irraituko.
Donostiko Antiguo auzotik dator eta ziur gaude egunen batean Antiguoko plazaren bati bere izen abizena jarriko diotela. Hori gertatuko balitz, komikoa litzateke. Pantailan edo holtzan sekulako profesionala da. Aktorea, abeslaria, akrobata aurkezlea, zer den baino lehenago amaituko genuke zer ez den galdetzen. Artista, hori garbi daukagu. Irabazi artean gure zirkuan, estanda kantu lehiaketan ikusi dugu, eta gaur gure mikrofono parean daukagu. Oraindik egitea gustatuko litzaiokenaz aritzeko. Ia guk bere izenaren berotasuna ere somatzen dugun, ziur gaude hala izango dela. Gurekin dugu, Sua Enparantza! Ze polita. Ongi etorri, Bai, Sua! ezta? Bai, asko urtetu. Ez que gure gidoi larixe. Usagu. Bai, horrela izaten da. Zelan, Sua, zelan za? Ondo. Atope, alde batetik bestera. Zirkutik zuzen izatoz? Ez, aste honetan euki dut lan desente Donostin, eta Vale. bueno, emanaldi batzuk, baina hemendikan zirkura noa segido. Vale, Motxila hor vale. daukat, eta ja. Vale, Pixka nomada naiz. grabatzen ari garen honetan oinatin zaudete. Bai. Ez? Noiz arte zaudete ikusteko aber... Asteburu hau eta urrengoa. Vale, eta datozen datetan, ze lekutan zaudete? Bermeora jungo gera. Oh, bai, vale. hilabete bat, bai, gutxi gora bera. Gero lekeitio, Uztailan, bai. Fungona. eta abuztuan horio beti ez dela. Ke Vale, guai. abuztuan hori oso ondo. Baingo zori bai. Baten batek nahi badu, pues Hori da. Eta, badakizue. bide batez, zelan daroizueleko batetik bestera jun, pilo bat egun, oza, zedi udalekuk? Bai, da pixkat kanpin bizitza. Bai, Ke guai. bai, ezagit, azkenen batzutan pen hartzezu, adiez ni orain oinatin super gustora nago, eta beste herri batzutan esatezu, bueno, aberi jutekan ja, ez dago hainbeste bizitzari, baina oinatin, esatet, beste hilabete bat eta lasai asko gatuko nintzateke. Baina asteburutan eta behorgatzezari, osatano kalkarraz eta? Bai, asteburutan danak gaude, 20 bat pertsona, eta pues, saltzen dugu elkarrekin, bazkaltzen dugu elkarrekin, siesta, dana, eta gero emanaldi egiten dugu. Eta imaginau kuadrillas gatzi, bai o ez? Oso zaila da. Pues egon nintzen atzo, eta egiten dut normalean astean zehar etorri 2 egun. Eta gero, karo, zirkua Bueno. zaindu behar da. Osa, astean zehar ere jendea egon behar da, orduan juten gatxandaka. Pues gelditzen gara normalean astean zehar 4-5 pertsona, eta juten gatxandakatzen. Eta orduan nik itet, pues, aste arte, asteazkenetan, Eloiekin, sukalderekin etortzen naiz, aprobetxatzet berako txakala, eta pues, asteazkenetan egon dantzako lagunekin, hemengo lanen bat egin, dantzari bezala emanaldi batin, lo egin anaiekin hemen, eta buelta. Vale, Halaxe. vale, pixkanak agoaz, gai interesante asko bai. daude, Asko, Sua. pilo bat. Nik asteko eta behin, bueno, entzule eta ikuslei esango diet, bueno, ziur ikusi egon direla, gure zirkuan, harrituko litzaidak, ala ez balitz. Egon nintzen Olaberrian, lehenengo aldiz, ze... Pena, ze, bueno, arazo teknikoak izan zenituzten, gu sufritzen zuen gatik, tipo... Baina hala ere esango dugu, ez dela justo, nola esan? Osea, ez zen aktuaziorik eten, osea, justo argia joaten zen aktuazioa bukatu. Ja, literal, ez zintuan ikusitelak egiten. Jantzin zen 3 aldiz, imaginatu. Eta txarto urte zen? Berotu nuen 3 aldiz. Ni flexioak egiten zakiz, inun orkirola. Bestetan baino gehiago. Eta bai, argia jute zen, ze kontua da funeral bat egon zala, Olaberrian. Eta... Hildako jendea batek etorri zen. eragin zuen hori? Espiritu. Wow! Ostra, igual... Kontua da, Me dio miedo kotxe de repente. elektrikoen 2 entxufe daudela, bueno, 2 hori kargatzeko Bai. katxarro daudela Olaberrian, eta pues, funeralagatik ezakitze, jendea etorri zala, eta 2 entxufatuak zeuden, eta orduan karga, ez zuen, bueno, Olaberriak, ez zuen aguantatzen, zuen karga, eta Mitiko larrei. junite zan, eta, bueno, ibilizian, gora, bera, desentxufatu jarritzakitze, eta orduan, ni jarri bar nintzen bakoitzen, ja, emanaldia egiteko, karo, nerea motorrak indoa, tela egiten dut, eta motorra jetxi behar da, pues, hola, Bai. makina bat, ez Bai. dela. Eta, etzebien. Claro, Lola. Eta ni ja, jantzita berotuta ateatzeko, eta zua aldatu, bale. Eta orduan ibili ginen, pues, improvisatzen, eta 3. aldiz, ja, esan genuen, bueno, zure numeroa pasako dugu bukaerara, eta ber bukaerarako ja argia bultatu ban. Bultatu zen, generaman ja ze ordu erdi Bai. argiarekin, banindoan ateatza, eta pum. Barriro. Esan, bale, Ai, seinale ama. bada. Osa, ez bazan hori, igual, Total. eroringo nintzen, o bizitzak Seinale etzun bat. nahi, bai. Eta Buah. giztuan pena, zaitzi berjuntzan, esan un. Bueno, ikusiko Ja. dut berriro Bueno. beste behin. Lekeitxokora jungoa, ni lekeitxon Bai, ikusi nahan behin, ja. oso guai. Asko gustatu zitzaidan, Bai. Osea, ez neukan erreferentziarik edo ez nekien berez. Ja. Oso guai da. Joan nintzen itxu-itxuan, Mm. eta asko unkitu ninduen jakiteare bai Iker Galartzaren seme-alabak ere hortxe daudela,
pues hori akrobaziak egiten, eta iruditu zitzaidan, eta gainera Iker bera ikustea, nola dagoen ikusten, nola egiten duten haien seme alabek, ez? Bere seme alabek zera numeroa, zen... Hori oso polita. Justo, Bai. Justo Ikerri buruz galdutza juna, ze hastion aitzeketan igradugu soinu fikzio bat Ikeraz. Claro. Kasualidades, bai, hau bete hortz, esan leke ez? Lasterre ongo da entzungai, claro. Zelan Ikerraz, ze oso fuertitxate, karo, bera da zuen aitatxo modun, ez? Bai. Izango litzake familixako, Total, zirkuko total. familixako jainku. Bai. Zelaku da bera, barrutik. Uf, gauza. Osea, reman daukezue. Netzako da bigarren aita bat bezala. Osea, bronka otatzen dit berdin, besarkatzen hau berdin, beti dago hor laguntzeko, eta ja kriston konfiantza daukat, baina kristona. Osea, bai, eta ez dakit, eske berarekin bizi naiz, osea, berarekin gozaltze, berarekin afaltzen dut, berarekin desesperatzen gabiak, elkarrekin biak oso desastre, uste ditugu gauza guztiak porai, eta beti, bere emazteak beti sotu, hau da, Ikerrena edo Suarena, bai, zein gutxi jertxea, baina oso ondo, hori, konfiantza handiakin. Bizi gozaldu, karo, hemen kamara atzean, zu ezagutzen ere egon gara, eta esan dugu, ez! Gelditu! Hau, kamara aurrerako. Bale, flipatu dugu, ze kontatu diguzu, Donostira askotan zatozenean ere, edo gehienetan, egiten duzula lo karabanan. Que fuerte hori. Bai. Etxe aukita hemen, klaro. Bai, daukagu etxe txiki bat, mendian, eta, bueno, gun leheno Antiguan bizi ginen, Antiguan jaio naiz, eta bizita dut horrein dut, baina asteburutako etxea genuen borda bat, familiana, eta hor obrean entzuten, eta hor turismo ez dela erabiltzea, baina ez dauka gelarik. Hori super kurioso itxate. Osa, danok espazio dena ireki baten egoti. Osa, da sala gigante bat izango balitza modun? Bai, baina ezin gigante, osea, Ja. txikia. Kama matrimonio, beste bat hola, beste bat etatzen da, goian literak hola, goian, zapaian, ez dakit. Claro, izango dugu post anai arrebazarete. Claro, bai, baina gira da ja, bi bizi gehala, pues, ni nire kabuz, eta amets zerrena ere bere kabuz bizia, orduan gelditzen dira 3 anaiak, eta nita gero doan anaia, hori ere biltzen da, bueno, musikaria da, eta biltzen da alde batetik bestera, etxan iaz da goten. Orduan noain, pues, ama eta 2 anaiak. Bale, niri izaztien, sariela bost, oza, sariela pilo bat, eta Familia gaina... numerosa. Familia Bai, numerosa, especial, eta baina, gainera, bakotxa... Aberetan? Numerosa Bai, especial. numerosa da 3 anai arrebetetik aurrera. Osa, 3 anai arreba ja numerosa da. Osea, Eta 5 geha ja numerosa espezial. zuei egiten dizueten deskontua, zenbatekoa da. Boa, ez Kriston dakit, deskuentatu. niri ja ez, niri ja nire kauz, nire Ja. nominakat, orduan ja. Bale. Bale, esaztie, pilo bat izetiaz gain, sariela bakotxa, kreston talentosuk, eitxo zuen hortan, danok urte sariela super sormen pilo daukiena, karo, nik ez ditxoaz bestik ezautzen. Ja. Baina urten didanak kirolarixek, o bueno, Bai, Musikuk be bai, ez? Bai, eski oso desberdinak gea gure artean. Orduan, bakoitza mundu bat. Aizpazarrena eta txikiena anaia, amets eta aize, biek ade. Esan nerekin, zero. Enpresa eta gero ni artista, beste anaia da orkesta zuzendaria. Oh. Bai. Eta ibiltzen da, orain txertan Kanarietan egon da bilabete, asistente bezala zuzendariekin, orkestetan, operetan, eta da bakoitza mundu bat. Eta gero 2 anai txikiak futbolean. Ibiltzea tope, bai. super diferentik Bai. danok. Ze interesgarria. Bai. Eta gurasuk zedin jo, zuekin ondo, desesperetan biz, lako Bueno, zari. ez guraso guztia zela, batzuna desesperatzea, baina ez dakit oso normalizatu daukagu ere, esatiatenan, eta ez esatizute gurasoeko anaiek, anaiek askotan eskezute ikusi azken temporada, irabazertena, zizkura bada, jungo, da dena, bakoitza hola lo suyo, eta Bai. asko miresten dugu elkar, baina Claro. normalizatu daukagu. Karo, Wow. eta anaiak futbolariak izan da, eta zu irabazi arten ere futbolaria izan da, Ja. egiten aldizute kritikarik edo. Ufia. Claro, tipo, Bai. sua, horrela ez, tia. Bai, eta aita, ikusten, claro, eski imaginatu, 3 anaiak, bueno, janitzek pasa futbolataz, Vale. musikariak. Baina beste biak, eta aita dia super futboleroak. Eta estena bat tokatzen bazani beti. Bai. Buah, ziona. Bazilatzen, baina kriston pilat zesua, tio. Que desastre da. Bueno, Baina, Saiatu benetan naiz, ikesi vale. bizen duen futbolin. claro, bai. O bakarrik simulau. Benetan? Segun, eske zeuden partido egunak. Ja. Literal, eta pasatzen genituen 12 ordu partidot grabatzen. Ze? Claro.
Bai, 12 eta orduko orduan- partidu Baina bat. zetako hori. Eta ordu bat grabatzeko, ordu bat tardatzen genuen, igual, koreografia dira, orduan, areneren gola, ordu bat, areneren gola grabatzeko. Broma. En plan Oliveri Benji, Claro. ematen zutezela 4 ordu gol Claro. zerri bat sartzeko Bai, hor. A ber, a ber, a ber. Tartu behar zorain hemendikan. Eta norak pasatzen dio areneri, arenek itxasori ezakitetata, eta pase eta gol. Bale, lehenengo grabatu da baloia bakarrik. Gero, noraren Uf, pasea. ze Gero, pereza. arenen reakzioa, hola, jarri, ezakize. Gero besoak. Eta gero porteriatik. Eta Nola gero, besoak? Pues ez, porteriaren besoak. Ah, edo, vale. Osea, Vale, claro, claro. hartu behar A dira, ber, a eta ber, a gero ber. publikoa beste egun baten. Eta Ze kantzetan pereza. basa Maila zeitxozu. gabe grabatzen dugu. Osea, egunan amaierako kantzean bazinen zeitxozu. Zen, nekatzen benitzen? Bai. Lo. Jodidu. Ikasi hurrengo eguneko gidoiak. Claro, pues, que lana da, osea, nahi dut. Bai, baina amabi ordu futbolin jolasten. Bai. Ostra, hori futbolari xepesta behingo, eh? Bueno, 12 ordu baina futbola, ez da tia. futbolan, osea da, pues hori, askotan igual, txute bat inbarrezu zenbat aldiz, eta jaukatzezu, pues, erdi tiroiakin, zekara, denbora guztian ematen, da, gaina nik ez dakit ondo maten, orduan desastre, baina, bueno, saiatzen ginen. Vale, nola... Eta, barkatu, golak espatzun urtetan zeitxe zen duen. Bueno, eski daude, osea, toma falso. Claro. Bueno, Bai, claro. Ja, eta nila malaletxean, me kago, eta benga, eta askotan da, saiatu sartzen, hor, Mhm. kamera grabatuko du hor. Kanpora, beste portereari, beste... Ai, ama. Ze ona. Karo, Bai. guk, bueno, gidoia hau prestatzen eta gainera limbo egon zinenean ere bai, ontaz aritu ginen, baina guk esaten genuen, bale, gauza bat, porque zuk lehen futbola ez zenuen egiten, osea, ez zenuen ideia hondirik, deituko bagintuzte gaur egun. Ez, ez, ez. Zate, egiteko futbolean oinarritutako telesail bat, guri, Ezin da. ikasten saiatuta ere, eske ezin da. Bai, bai. Nik ez ziot. Telebista, bueno, izate ditu telebista dena gezurra da. Ja. Dena, osea, espero zen ezagit, eske dena. Karo, osea, H2-ekoak ez ziren sirenak. Claro. Batek batek Claro, zalantza hori bat da. zuen, badazpada, bale, hola. Baina, Claro. superpoderik nik haukason dino, baina... Claro. Baina, ja, ai ama, osea, bueno, eta gero ego zinela piloa denpora... Koman. Ah, bueno, Ai, hau ama, ze ona, osea, hori? kobratu, bale, aktore Holan moduan egotearen. kobratu, koman egoteagatik. Ya está, bai. Osea, Increíble. jute zinen grabeta eta zer, egunero lo? Boa, desesperantea zane. De hecho, Bai, bete eskerrak. nitun 20 urte, egun osoa lo. Osea, nire urte betetze izan zen, egun osoa. Bai, zera. Da, mensajeak ezin bukaera, erantzun. osea, berandu arte, eta goatzen zegoela, zer zen, izaro zegoen jasaldian uste dut. Vale. Eta ni super ilusionatua, nizela super fan, eta buah, jongo nezal, iritsi nintzen berandu, ze, klaro, grabaketa bukatu zen super berandu, eta egun guztia, osea, platanatua, geldi. Buah, desastre, bai. Baina, bueno, eskertu nuen urte hori ere ez, ja oso erretan egon, osea, bigarren urtea zan bakarrik, eta oso erretan egon ze pasan itun biuda, osea, pues hori, egunero 12 ordu grabatzen, Ja. kriston presioakin, hori, oso azkar dena, eta behar nun pixkat hartu, eta laugarren denboraldiera iritsi nintzen super pozik, super motivatua, eta... Osea, zuri esatot zuenin, bale, denboraldi oso gaina izan, denboraldi Ez, oso. erdia. Gero Denboraldi erdia erdi pasan koman, rehabilitazioa egiten, Joder. silla de ruedas, pues, hankak doblatuta denbora guztian, lokartzi zaizkian, bai izan zen. Hankak doblatuta, karo. Karo, Futbola ez duzu entrenatzen den sentitzen. bezala, hau ere entrenatu zenuen. Claro, pues ni bideo pila behiratzen, Claro. pues elbarritoen pues gestoak, eta, claro. Ostras. ai ama. Claro, eta gero ai igual, ama. estenan baten, pues hanka muitu behar nun, eta hankak ez dinitu, osea, ez nitun sentitzen, ordu. Karo. Hola, hartu, eta, Guau. bai. Ai Edo ama. lurrera bota, eta, karo, hankak ez apoiatu da, lurrera arte, da, bai. Wow. Baina guai hon zan, Fuerte. diferente, bai. Bale, eta komentzako bai, aktore lanetaz eta zirkoaz gain, oin estandan bebasa. Osa, oin de repente, epaimaikide bai. Epaimaikide. Zelan esperientzi, karo, niri interesetatez, ni egungo banitze papel hortan, pentsetot, kostauko Litzaki dela. litzaki dela, pilo bat. Nik ja, esan dizut litzaki zuri. dela, ja, ez dakit, juni gate buru. Juni gate buru, joa biderezatu Bai, berbi. zaiakela. Gentiai zoze txarra esati. O zoze kritikan bat eitxin, niri pilo bat kosteate. Bai, ezakit. Bueno, izango da, aurpegia eman da, porque atzetik ja kritikamos. Guapa, Criticamos. Bentsantzatua askonik. Ez, Ah. amos, pluralean. Bai, baina... Claro, oino. Bueno, a ver. Hori menok. Kostatzen zait, kostatzen Bueno, zait. esango neukeenaz la kritikon. Ez zara, ez zara. Vale. Bro, etxiste egiteko esatu. Bai, benetan.
Bai, ez dakit. A ber, ni banaiz oso kritikona, Eta... Bai. Osa, hola Epai... oso exigentea. Vale. Bere urarekin eta kanpokoekin. Eta batzutan, bueno, hori hobeto diteke. Bai, basa? Baina oso. Bai. Ba, esango neuke ez totzu lepegetan. Ez? Ez? Zeba? Ez dakit. Aurre iritzi total. Ja, aurpegi goxoa daukazu. Bai. Ja, Horrek salbatzen zaitu. kontraste handiak adala. Vale. Ez que leo zara, Bai, eta que mala letxa. Problemak, Lasai, horri buruz gero. Bai. Bale, zarratuko gu elkarrizketian lehenengo parti, eta arrozalire goio. Arrozali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Oin arrozali daukeu, ez hau txosu arrozali? Bale, da robot bat. Da gure kolaboratzaile Zarra, Vale. Maria Blancoaz batera, eta zoze duke zuri izateko. A ber. Tontakeriak. Bai, ja, bueno, guazen entzuta edo zen kasu. Kaixo sua suita suitita fuego fire zer moduz zaude karisita. Ni oso ondo zure men zaudelako, eta gaur arrosali baino. Arrosalita tarotista anderea izango naizelako. Izan ere, suita fire fuego, gaur karta astrala irakurri dugu. Bueno, zehazki nire lagun eta lankide txat gepetek irakurriko dizue iruoizuen karta astrala. Ze gaur justo oporrak hartu berri ditut. Beraz, idatzi txatitori zuen jaiotza data, ordua eta lekua etarea zer esaten dizueten. Animo ze karta astralaren bideo ondorio asko atera daitezke. Animo animito karisitas eta ezaztu, beti elordera, beti altunera eta beti zoguizientonera. Agur. Eta gora zapato azulere eta ondarruko lasune. Ie urdaudua, da gaugaz gerurara, ada agur. A tope. Perfecto. Bale, eta guia etorriga etxeko lanak egin de. Aldez aurretik esango dugu ere bai, porque gabiltza azken aldian, kesi kartak. Bai. Hau, Oso karta mistika astral, gabiz. sin más. Nire bana izte. Divertitzeko momentu bat, eta aprobetxatu dugu, sua hemen daukagula, ze kontatu zenuen edo jakin genuen, zu joaten zarela, nora zen? Astrologa baten gana. Gero pasau kontaktu mese. Eta egiten dizula, ez dakizen batorriko PDF bat. Bai, eski, ez dakat mobi hemen erakutsiko nizueke. Vale. Bai. Zuk sinesten duzu movida hauetan, guk ere Enez bai. erotzen, baino... Bai, hori da. Bai. Divertigarria egiten zaigu. Azartau izetzuz gauzak oso zehatzak? Bastante. Wow. Vale. Bai. Osa, ez dizu esaten, ditxo eski, inoiz konturatzen lehenago. Osa, Vale. pasata gero esaten. Vale. Hau esatzian, edo, zagizte, aipatu zian. Badago zerbait zehatza, flipatu zenuela, tipo, Edo- iragarri zidan, edo. Edo oso fuerti baldintzatu zaitxune, zen ni horrek arduretzen hau geixen, oza, baldintzatzik. Ez. Esatik igual, hau pasauko batzu, da igual horren ondorixoz nik ezeitxi ez dakizer edo ezeitxi badakizer. Ja. Gauza pasatai. A ber, Zer? Grazioso dela. Esan zian, aurtengoan, martxan egin nuen, eta esan zian, bueno, maiatzan, baliteke, aurdunaldi bat. Tani, ez, da sanion, ez. Ez dut uste. Ez aukera bat, osea, ez. Eta ez dit, bueno, eski ez daude, adin perfektoan, ez dakize. baina zu. Perfecto, Claro, biologikoki, hotzak nahesten. Bai. Bueno, Bai. Embarazo Eta ni, adolescente a da. ver, Hombre, adolescente no, de pubertad. Mesez, osea, Hombre. ez, agoiatu nintzen piat, eta ja, esan zian beste guztiari, enion kaso egin. Eta orduan, duela bi asteola, hasi nintzen berriro irakurtzen, claro, beste guztia bertze esan zian, zien nila neon, xokea da. Eta esan zian, eso, baino lasai egon, aurdunaldi bat oso metaforikoa izan daiteke. Ah, claro. Ja, Claro, bueno. bagara, Claro, dela esango Esango luke, metaforikoa. ja ez da belazin. Bai, baina zian izan daiteke proiektu bat, eta seguraski... Ze datu imelo izan di daiteke, no, ojo. Sí, seguraski izan daiteke paper bat iriste zaizuna, aktore lanetan. Coño, hortik hasi ziteke, no? Claro, Embarazoa ni, a nena ver, esan baino- mesez, baino osea, lehen. nire infarto eman. Claro. Paper bat? Paper bat, pertsonaia hori aurdun dagona, eta ni, keba, baino, senet, osea, zirkoan nago, ni jarraiatua, maiatzera arte, da nila bilabete. Sokorro, ezagize, eta iritsi zait, kasten bat egin nuen, hartu naute, eta pertsonaia aurdun da. Eta idatzi nioen, bla, Astrologo horren kontatu
guaitzi. Eitxago ez gero Ja, nik PDF. ez gehiago, astrologa medium ni ez. Ni bai, astrologa horren PDF biot. Suéltame el brazo. Bai. Vale. Ai, Eta ama. holako gauza, osea, asko. Zuari, kriston fuertia, Vale, itxoen bide batez zorionak. Zorixonak, ai, ama. Vale, paper, ezin da ezer aurreratu. Ez, jazta horra. Euskal Herrixen hori izan Vale. leike? Vale, listo. Vale. Vale. Arte, bai. Vale. Eta noizko? Urren urtera begira. Urren urtera begira. Vale, que Guau. fuerte, oso ondo. Gauzat, konstiente zari hau oso jebixe dela. Bai. Osea, oso gauza zehatza da. Bai, eta beste gauzatzuk ere, Osea, bida, orain esan dezake dela, ze limon ezin esan. Santzian aurten etapa bat itxiko nula, oso Bai. fuertea. Eta nik orain dikenun erabaki irabazi arte ustea. Eta hortik hilabete batzutara, osea, 4 hilabetetara hola, erabaki nuen, azken urte izango zela, eta santzian ekaina inguruan. Eta hori? Eta utzi nuen, itxi izan, zakize, eta uda guztia pasazuten esaten, bueno, sua, etapa bat izte duzu. Etapa bukatzen da, osea, hitz horrekin etapa, Bai. esan, ostia. Osea, enun espero, eta posturten eraman, ze jakingo nik Baina, zuzera itxikitxe zen duen, osea, zeintzen Bai, motibu. jazta, osea, usteet, zakit, etapa bukatzen Etapa. Eta mazazpiurtekin sartu nintzen, gauza gehiago egin dituta da, guztia zait, pues, alde batetik bestera ibiltzea, eta ez gauza bakarra egitea. Eta, pues, ja, pertsonaiak batxiller bian daude, usteet graduazioa, osea, polita izten dela hola, eta Orain ez luzatzea bada. izango zela pixka bat, nire ustez, pixkat izorratzea. Eta nahiago nuen hola pixkat pues, gogoratu nostalgiakin eta ondo, eta aukera euki beste gauzatzuk egiteko, zegia da, oso lotuta nagola horrekin, eta ezin detela, pues, gustatuko litzateke pelikulak egitea euskeraz edo erderaz edo ez dakit. Eta azkenen 3 hilabetek entzizkizu oso importanteak, grabaketa asko egiten dira hor, nagoen kasillatua arenen, eta bueno, Euskal Telebistarako naiz arene, eta nahi pixka bat, pues, sua izan, eta egin gauza. Hori da, deskubritu Bai, ere, zure burua diferenteak, beste paper bai. eta leku batzuetan, oso ondo. Eta arresgatzea, baina, bueno, esan nahiago nun, esan, bida, abertze etorriko dan, eta... Baina seguru Ya está. dana ona etorriko dela. Bueno, Bai, goazen Eta ikusten, oso txe. leo hori zure partetik, ikusiko Bai. dugu haber, arriskuaren zera hori, komentatzen den, ze, egingo ditugu, hiruon karta astralak. Eta Dauzkagu. gainera eginda daude. Dagoeneko. Ez du esango nork egin dituen. Ez esan. Bazkare. Ez dugu esango noke izkun, ja, A ber. servizio bat eukigu, Pertsona batek eizku. Irakurriko gu, zebintxan zehatzue Zuarenaren gatik hasiko gara. Bai, hori da, oza, Vale. bakotxana irakurten jungoa. Venga. Vale, zua. Vale, sua. A ver. Socorro. Vale, zua. Hasi zu, esaten. Txoine, Arraitxukot eske- nik. Hemen, topa bot, hasiko na. Zuaren jaiotza kartaren interpretazio astrologikoa. Vale, dino, Bueno, eguzkia... 2003ko uztailaren 24ean jaio zinen, arratsaldeko 4etan Donostin. Itxoste grasixi, leo, euskeratin dau, Leoia. eguzkia leoia. Vale. Zara, zure zeinua da Leo, Bai. esan dugu. Vale. Leoren ezaugarri nagusiak omen dira. Zuk esania sentitzen zaren, Horrelakoa, karisma naturala, sormen handia, bihotzez jarduteko joera, leialtasuna, eskuzabaltasuna, baloratua izateko behar. A ber, eske, nik claro, nik empatizatzen dut honek, Ja, ere bai. neupe bai. Hori ez, ezakit. Bai, baina eske, esango neuke, danok aldo gule empatizau ezaugarrixekin, baina eske, destaketa itxu ezaugarri nagusiak horrek. Bai. Igual, prioridaditan da desberdintxasune. No? Nikolan interpreteot. Gero, iargia ziurrenik, Gemini edo, minbizian, oza. Joder, tia. Ai, Txati. Cáncer. Osea, bai, kanzer. Baina, Nik ere daukat ilargea min bizian. iargian undaukezu, Geminis edo kanzerren? Oso fuerte da, zenera da Geminis, eta ilargiekin dauka kriston lotura, bere Instagrama da ilargi bete. Eta bioi eragite gupia, osea, ilargi bete dagoenen, askotan ez dut nolo egiten, esnatzen naiz, beti regla jesizait ilargi beteakin, osea, Ostras. oso fuerte da. Wow. Eta beti eukiet lotura handia amarekin, eta Geminis eta ilargia. Bai. Osea, iargia Geminisen daukezu? Bale, ba orduan da. Adimen bizia eta jakinmin handia, sentimentuak hitzen bidez lantzeko beharra, bai? Bai, buf. Aldakortasun emozionala, Bai, intensa bai. eta komunikazioaren bidez sendatzeko gaitasuna. Bai. Vale. Bueno, Nire Leo erreferentziak direla oso arroak. Ja, eske hori... bueno, bai, Segun ze datatan jaio zean ere esate dute, Bai. aldatzen dela asko. Osea, Bai. Leo mota asko daudela. Gero ere bai, imaginatzen dut ascendentearen arabera ere izango dela, baina nire referentziak arroak ez da txarra, Bueno,
Hobea arroa ez balitz baina. Bai. Protagonistak, liderrak, bai. Gainera, dauka. justo hori zazule, zure itzalak eta erronkak dizua, bueno, ez A ber, dakit a ber. zure, baina gehiegizko arrotasuna, kritika pertsonalki hartzea, besteen onarpenaren beharra, sentikortasuna eskutatzea, Ez, para nada. eta idealismoaren eta realitatearen arteko talka. Uf. Eta gero, potentzial gorena lider inspiratzaile bat, sortzaile ausarta, bihotz handiko pertsona, besteak animatzeko eta argitzeko gai den norbait, eta sormenaren eta sentikortasunaren bidez, eragin positiboa sortzen duen pertsona. Zelan eitzu txatik? Bueno, 50-50. Niri irakurriko izan bazen idan, esango zuke, bai. Ja, bai, eske nahiko, oza, zuana pixkat orokorra mogun izen da, Bueno, sin más. Chat Ez GPT egin digu. nire Ja. PDF-a karri behar izuet. Bale, irakurri, a ber, Hor flipatuko zenuten. einen gau, oza, nik einen got. Vale. Irakurri niri, a ber, A ber, boi. da ni gero zuri. Vale. Malentx. A ber, ze dinon. Oinarri nagusia. Zera, zeinua da piztiz, badakigu, entzule guziek badakite. Eta ezaugarri nagusiak dira. Barne mundu aberatsa eta bizitza emozional sakona. Izaera artistikoa, espirituala eta sortzailea, osea, literal, suari esan dion berdina. Ja, hori bai. Besteen emozioak berenganatzeko joera. Bai, hori bai. Bakardade uneak behar izatea indarrak berritzeko. Bai. Baina eske bueno. nori, ez zaio Ja, gustatzen. eski ja. hori nik pila bat. Claro. Pero heavy. Bai. Idealismoa maitasunean eta bizitzan, hori bai da hori oso. oso malen da. Bai. Bale, ilargia omen duzu eskorpion, Bai, izen got. bale? Eskorpiok dio, bueno, emozioak ez direla inoiz azalekoak, hori guzurre da, zerbait badira, azalekoak dira zure kasuan. Ez, al revés. Bale, Claro. gaizki ulertu dut. Sakonak dile. Gaztizela Bai, gaizki azaleko. ulertu dut. Hori orduan arrazoi dauka, ez dira inoiz azalekoak, bale. Besteen inguruko intuizio ia psikologikoa dagoela, intuizio handia. Bibrakin Nik hori heavy ere, bai. mobitzen asko. Bibrak Nire bai. asko esaten zia. Bai, Zauri emozionalak aztea izaia izan daitekela, bai, suposatzen. eta ahultasunaren eta autokontrolaren arteko nasketa dagoela. Ez que nik esango neuke esasundana nahiko malz dala. Nahiko malz. Vale, ilargia oroar, ez dakit oker ondo nabilen, baina bada emozionalitatea. Bai. Osea, esaten duzunean, ilargia ez dakit nun, ari gara pertsona horren emozio ez. Behitxu haber zeintzu izen nire erronkak. Erronkak eta itzalak. Nun daude? Amairan pentseot. Zuanak amairan egon. Vale, besteen emozioak gehiegi berenganatzea, Bai, zeleik. zara, nola da, Empatika. esponja euskeraz? Burbuia. Belaki. Burbuia, nondik atera. Belaki, de Belaki. repente. Belaki. Vale. Pertsonak edo harremanak idealizatzea, muturreko intentsitate emozionala, A ber, muturrekoa. Ez pentsau bezo inazenik kresto montaña rusi. Muturrekoa bez. Zango neuke banazela intensatxu, baina, bueno, bere neurrian. mugak ezartzeko zailtasuna, Bai. min emozionala ezkutatzeko joera. Hori Ez nuke nuke beste zango. Ez, hori ez. Hori justo pentsot nahiko transparentina zela. Vale, eta zu ascendente zara kanzer, creo, ez? Minbizia. Minbizia, osea. Bai. Ez, Tauro. Tauro. Tauro jartzen du hemen. Nira mamoun, Tauro. Tauro. Eta zuna mamoun eta oian mamoun. Bai, denak dira Tauro. Bale, a aitzi, ber, Nirea. oinzu. Eguzkia Birgoan. Bate interesatzen azaio hau. Guri. Guri, bai, Guri. egia da. Bai. Oian dago asper. Bale. Indarguneak, adimen praktikoa, antolaketa gaitasuna, akatsak defendatzeko intuizioa, ez detektatzeko intuizioa, eta arduratxoa izatea. Bai. Arriskuak, autoexigentzia handia, gehiegi pentsatzea, eta erlaxatzeko zailtasuna. Erlaxatzeko zailtasuna neuk esango. Joder, barrutik nago. Keba. Zuk esango duzu, bai. Bueno, bale, hija. Bai, osea, Vale, ber, vale. egia da, osea, tenplantza badela, igual, nire ezaugarrietako bat kanpora begira, baina Vale. barrutik, hau da beste bobida bat. Eskorrek claro. beti ditxu hori izestaten ni berdin, zinoie. Hori oso Virgo, barruko estanda hori kanpora begire lasaitxasunez transmititzi. Oso Virgo. Ah, vale. Bai. Vale. Vale. Erreferentzia asko dituzu Virgorekin. Badaukaz erreferentzia batzuk. zergatik. Vale. Bale, iargia, minbizian. Ilargia minbizian. Iragana asko gogoratzea,
intuizio oso indartsua, besteen emozioak xurgatzea, hori niri bezazte. Es que, claro. Eta zure ingurukoak babesteko joera. Txati oso orokor, Bai. Baina, bueno. Oso. Supongo, bai. Vale, eta gero, adibidez. Ahulguneak. Ahulguneak. Esango du perfekzionista. Esango du... Ai, ez tozti pintxen, Baina. zure kasun. Ba, bueno. Barik esan dut. Hori, perfekzionismo izango da. Ah, bueno, ipintzen da bena da. Ez dino holan. Baina dino, askotan eragiten du, asko sentitzea, baina logikarekin prozesatzea, That's eta the barruko problem! mundua ez erraz erakustea. Ez que oso birgo. That's the problem. Oso Virgo. Claro. Porque niri pasatzen zait, naizela Virgo, eta Virgo da superarrazionala, baina naiz, ilargia daukat kanzerren, eta ascendentea ere kanzer. Bai. Orduan, emozionala eta sensiblea naiz, baina kanpora begira naiz arrizkoa, osea, edo irudia bai. hori ateratzen zait. Bai. Así que, claro, barrutik Bueno. nago, eta kanpotik nago. Baina, Osea, literal. baina ez tozu, oza, nahi bozu barruko hori kanporatu ez tozu lortzen bez? Kostatzen zait. Kosta Nahi dut, gutxatzen. baina da, burruka Blokeo. bat, logika eta emozioan artean. Esto burruka da, baina bueno. Vale. Ni Oh, gero PDF zero, itxan Zero hori. logika, ez. Ni be- Dena, Ze ondo, Ni logika neskak. baino geixana hori. Emozional. bai, nire bai. Claro. Bai. Emozional. Arrazoia, sin más. Vale, arrozali Listo. zarratuko gu. Bai. Oso Zer diogu? Zer diozu? Bai, bueno, orain zua hitz egingo dugu gure bizitzako momentu randomenen inguruan, bale? Edo zer izan daiteke, baina adibide bat jartzearren, jo que se, ez badaukazu hola anekdota konkreturik ere balio du esate adibidez, adibidez jarri dute ben txikitan ez zegoen momentu randomagorik zure amazela pentsatuta kaletik zurea ezen senyora bati eskua heltzen zenion. Edo hanka, Edo hanka. Xanka, Anki, nor, askotan bakero anki. iguala. Eta de Bai. repente, Bai. Ba, ez. Niri hori pasa baten, Ze gaizki, zaiz. Bai. edo baten bat gerduratzen zaizunean hitz egitera eta ez dakizunean norden, hor galdera, esan edo ez. Ni hori daukat master bat. Claro. Bai. Edo ja anekdota konkretua bat, denak balio du hemen. Zuk daukezun bizitza super originalaz, seguruna. Bestelan kontan Eske hasiko eta kuadriako etorriko galdetzen batzue. behizu esango izute, baina ez dakit. Osa, eske nire bizitza da denbora guztian. Osa, bakizue Instagram askotan ateatzela de el guionista de mi vida Bai. está fumado, Bai. edo pon un coma, un punto, una parte, pero utzi bixia darra sartzen, hola, denbora guztian. Eske flipatuko zen den, baina ez dakit. Osa, hola, ez dakit. Zirkuan zerbait pasa Buf. zaizu ez zerbait. Denetarik. Eske gauz asko ezin dira kontatu. Vale. Kontau aldan zer? Gogoratu hau prentzarrosa programa bat. Kontau alda igual. Kontau, zu kontau. Zirkuan. Txarto pasau zen. Txarto, zu drogau itxezin. Ez que, bai, oza, horrela, horrela. Tia, vale. Ez daño ondo, graziosoa da. Zartu coño. miaz. Esaten duzu. Osa, hola, baina eski ez da, hola, gratiosa, osa, pentsatzen nena izela, eta zait, ostras, izan zen oso kuriosoa, Bai? junintzala Japonera, dantza, bueno, beste izarrekin eta orekate isarekin dantzatzea, eta euken genitu nor, 18 emanaldi 10 egunetan. Osea, izan zen impresionante, bai. Baina hori Oinak kasi- erren ditun, Bi desastre. emanaldi kasi eguneko. Hiru egiten genitun, bai. Bai, heavy. Lol. Eta, baten, agertu izan hor, lagun bat, bueno, txikitako lagun bat, behiratzen deni, Mario, Mario. ikastolako bat, eta zen, hostia, eta zegoen Erasmusen Japonen, imaginatu Japon ze handia dan, Ostras. Ja. ba, zegoen, justo, juntzan Euskal, pues hori, festival moduko bat zegoela, eta, jungo, naiz bera bakarrik azaldu zen deni, zitezu, eta bukatu hor, Japonen, egunero, pues Mariorekin egoten, Mariorekin bazkaldu, zakize, eta esan nun, Donostinez ikusi azken 3 urtetan, eta aurkitu gara Japonen. Ai, ama. Bai, Ze ona. bai, eta onginan Wow. horren baten kursoak, izarretani, hori, kurso txikiak bezala, japoniarrei euskaldantza irakasten, eta super motivatuak, eta etortzen jende atletikeko kamisetakin. Bai, zera. Flipas. Euskeraz hitz egiten. A ber, osea, Baina esaldi oso. daukate, bai, asko. Ez, osea, Ai, ama, flipetan. bai, eta hor dago kriston, ez dakit, osea, super fanako, ez dakit, bai, eta, bai, ez dakit, kurioso. Bai, balio du, oso ondo. Balio oso ondo. du. Vale. Baina hola gauza, graziosoak da, eski ez dit. Ez Naiz- zertan zetan, graziosoa, Naiz ere oso inorrean. pertsona, ez dakit, dana kontrolatzetela asko, osea, ez diotuzten eruruari asko, ez dakit nara esferatu. Osea, oso lotxatia da, oso
korrekta. Bai, bezala. Vale. Oso, bai. Ba, Osa, askotan esatiate, buf, Ez zaigu gustatzen, ez, baina orduan ez aizki pasatzen olako. Osa, naiz bat ere, hola, mariloka de, wow, pasazait, ez Jo, ba, eskerrak. Mariloka Naiz esateko oso- bastante, bai, Bai, hori bai. Baina ez zola, zakit. Vale. Lotxatzeko moduko gauzako, ez. Adibidez, beitu, eta honek ere ez dauka grazia, kontatuko dudana, baina superrandoma izan zen, duela 2 urte, nire urte betetzea da irailaren 6ean, bai, antzarregunin. antzarregunean, eta justo harreman dauka egunarekin. Ze, derrepente nengoen ni, oza, zen irailaren 5, vale? Gauean, oza, ja, 6 pasatzeko. Vale. Eta literal, ni justo inguru hartan enbilen, Zein dela 2 urte? dela 2 urte, bueno, nire garai hartako bikotearekin, hor inguru hortan, lekeitio aldean, ez Nien dakit itzen zer- egon horrez? ez dakit, bueno, ez naiz akordatzen. Hor, inguru hartan, kotxean geunden, karreteran, eta kontrako bidetik zetorren autobus bat. Eta literal, justo ziren, ez dakit, bueno, 11ak pasata, oza, 12ak pasata, 12ak eta 10 edo. Eta gu kotxean eta kontrako autobusean, letreroan, zorionak. Broma. Benetan, Serio? Baina biak leke? flipatzen. Ta bikotari esan nion, tu, zorionak jartzen du. Zuretzat. Bai, zorionak jartzen du. Igual, Eta literal ziren 12ak eta 10 edo Wow. pasaberri. Aitzi rei bentsa. Bueno, reiben eske ez dakit, eta ez genuen ulertzen, porque justo antzarrak ziren da esan genuen. Ai, ama. Antzarrekin zer ikusia izango du, porque justo autobus hori lekeitiora zijoan, baina ez dauka zer ikusi. Baina autobus pribatua zen. Ez, bizkaibus bat. Ose, Bizkaibus ipini bat? lineaz kanpo, Hori da. ipintxoan zorionak. Zorionak, eta gainera autobusan ez zegoen inor ezin izango barruan. ezkontza bat. Ez? Baina ez eta zegoen igual inor ezkontzako barruan. jendea utzi zula eta bueltan zijoala. Eta hau Ose. esan zure bikotik preparau. Ez? Ate Prestatu behar zuen. Bai, random Ai, ama horion izan Oso. ozari. Oso randoma da. Bueno, Oso randoma. Vale, a ber, ni kontauko zuet, sarreran kontauot pixkat justo, eukinean istripu bat, nire lehenengo, eta momentuz istripu bakarra, eta espero, azkena, 2022. ez dakit. Justo benetan zabizaz, hasi ginen lehenengo urtin. 2022, 2023, bale. Neuen bueltetan gizaburutik markina, goxeko zazpiretan, pijaman, eta justo markineko sarreran, derrepente, aurreko kotxik frenazu moban ze paso zebratik pertsona bat pasau zan, ni nahiko nire bola neuen, estozten nemon denporeik frenetako, eta gainera nerviosepin nintzen, eta azelerau ineban, joneban kotxean kontra, air baja urteaten, kotxi siniestro, ni oso ondo, oza, niri txaten eze pasau, aurreko kotxi superrondo, eta, karo, derrepente, nitzen ubiketan, ansiadatak batek emosten, urten nitzen kotxetik, ni negar baten, eta derrepente, hau da randoma, eltzen di, pillo bat euskal famatu, ze momentu hortan zeu esan markinen grabetan, abia puntua. Derrepente, ze Broma. coño, Madariaga. De repente torten di. Claro. Osa, imaginau, de repente torten di, bueno, noi izenak esata baina, bueno, Bai, tapangot. pentsatze, bai. Lorea Iribar, Joseba Loiarte... Pero, ¿qué más da? Si Bueno, da igual. Publikoa da. Bai, Había puntua, emititu da. bueno, había puntuko Lorea Iribar, Joseba Loiarte, bueno, igual eurek ez da bena, jo, que sé. Bueno, pues, Ez dakit zeintzuk esan eskia, akordauen aitzen. Eta eurek, zeu esan, bat, ni lasaitzen, beste bat, nire kotxeko datodanak hartu eta deike segurora, ez dakinora, udaltzaingoai, no seke, bueno, atzein desala eze pasau, ze, bueno, nire kotxi bigarren eskukusan orduan siniestro, eta ni etxago nintzen da listo, baina igual ordu bete nik ene ban ezerrein Lorean niri izaten, malen, zure dene ixe, ez dait, zer, malen, zure kotxeko datu, ez dait, no dauen, topau. Osa, holan, Osa, oso randoma. Baina, bueno, lagundu iztien, eta gero ya beti kalin ikusto itxoazen nin, no nos geixa kruzo itxoazela, miramoneko pasiotan, de repente beti da, hombre, akortaza, bai, aspaldiko, ya esto duke besta zientek. Wow. Bai. Imagina un ni, garai hortan antijo neukezan, antiguko lan, eta dana hautz baltza. Pero, hautxez beteta, Bai. aibaga. Markiño lona. Bai, En Qué fin. horror. bai, oso randoma. En fin. Baina, bueno, ya ondo, Ya está, ya no. Konteto, ja superauto duketelako. Galetuko zuet, A ver. zen nire beste momento randomataz lotute da, zuek txikitzen pentsea zenduen etxeko arrautzetatik, bueno, etxin neberan daukezuen arrautzetatik, oiu jaixoten dala? Ez uste. Vale. Bueno, a ver, txikitan Bai. suposatzet bai ez baina. Banik txikitzen, bai.
Eta behin, nireko herriako bati eta niri, izena esaten badazpadan, okurri dakun, etxeko arrautza bat hartzi, literal, neberatik bat, berotzi, ez dakizema denporan, poltza beruaz, manta elektrikoaz, eskola erute gendun gure barnolan berotute, lo itxe gendun arrautzia, oza, tipo zaindu itxe gendun bidaztin, eta pentsa gendun amairan jaixen gozala. Broma. Hau oso txikitzen, eh? Bale, Bale, itxain. Ba, egun baten, pertsona horita nire lagun minena da, urte ginen kala, gatu ginen beste lagun batzukin, justo igual momentu hortan ja beste jente bat asgatzen hasitxe, eskolako estan beste lagun batzukin gatzen, oza, imaginau lehenengo impresioi beste eskolako ukutaz daukiena, ba, errepente jausteaku, abrigoaz pitxik, zehazki nire lagunai jausteako arrautza bat. Apurtzen da lurri. Lurrin apurtzen. Zekara, kala, erun itxeran, oza, gordetan onken barrun. Eta errepenteanak, zer hori arrautza bat? Apurtute? Da golan. Da justu izan jubilau parin, markineko jubilau parin. Eta esatogu, okurritzako esati, jubilauetatik bota dabe. Ikusi guz, jubilauetako bentanatik bota indabe. Arrautza botazku bez jubilauetatik! Total, sinestizkuen, gu hori mantendu, eta ez dakizemat urteta, aklareu gendun hori guzurrezala eta kontabi gendun zer. Ostia. Osea, kreston lotzi. Eta beste egun baten, niri oien apurtu jaten eta amak iguala. Bale, se sabes? Es que claro, es que... Hombre, es que txitsi jaixo bida. Txitsi jaixo bida. Ostia. Zemat urte baina, hau importantea. Ez dakit, oso humiginen. Baina zer, 7 urte edo 10 ja? 10 igual. LH esan, baina LH... Ez dakit. 4-5. A ver, oso fantástica ginen, ese paitxo oso fantástica ginen. Ya está, o sea, gaina alkarre retroalimentau itxe ginen da esate genuen seguru, jaixoko gila. Bai, o sea, ya está, eta gero oso paiasa ginen bai txiste itxeko, hasi maz. Zera, erortzeaz ari garela, ezakitsekula kontatu dudan tortugarena hemen? Bai, lechuga poltsa kontatu nahi gauzala. nuen lehenengo aldia izango baliz bezala. Sin más, tortuga bat genekoan etxean, eta alako bat, eta justo gulen bizi ginen, amaren denda Gainean. gainean. Amak fruta denda dauka, barazki denda, eta alako batean, bueno, senyora bat atera omen zen, letxugekin poltsa batean dendatik, eta kasualidadez guk garai hartan geneukan dordoka, botazen balkoitik. Eta kasualidadez jauzizten letxuga poltsara. Eta, karo, emakume hori heldu zen etxera, talako batean letxugartean dordoka bat. Eta, de ke? Eta, karo, joan zen amaren gana, eta guri kasualidadez faltazitzaigun dordoka etxean, eta esateko nuen. Chaval. Nola da, pues, karo, nire nahi zakoratzen, ni txikia nintzen. Karo, osea, hori da, dordoka horren ametsa, osea, literal. Total. Osa, botateza eta lechuga bat jauzteza. Bueno, claro. Es que amesten. Pentsauko ban, ostra, bizitzi da moten niri beste aukera bat. Total. Zuek aktore lanetan edo ukizu ez olako... Es que bai nintzen pentsatzen, a ber, denbora guztian, eta ni hori da, oza, naizela lehen osin dizut oso korrekta, baina naiz gero desastre bat. Bai. Baina, oza, desesperatzen naiz. Bai, nire buruakin, Baina desastre Naiz zentzutan za. Ba, igual, irabazi arte grabatzen. Eta asteburutan zirkoa egiten, ba, igual, gidoi guztiak zirkoan uzten ditun. Vale. Jantziara ematen un rodajera, zirkukoa, orduan, oza, denbora guztian, oza, desesperatzen ez nire buruakin, oza, eskuan daukat, inearra jarri behar detela gero abesteko, sartzen naiz karpan, buelta ematet, jazakin dagoen. Hor, azten naiz bueltaka, beti, oza, iristen naiz estresatua, eman aldira, oza, ez dago modurik, orduan hasi behar naiz 3 ordu lehenago, dana, hola, ordenatzen, eta holakoak pasazizkit denbora guztian. Eta amestu, hori izan dizu, amestik dut gauza pila bat. Bai, pasako zaizkidanak, pues, aztu ingo zaizu hau, edo aterako zea, pues, trajea gaizki jarrita, eta bai pasaz izan zaidala, igual despistatu atera, eta igual pues, alpargatekin beharren, pues, txankletetan atera. Edo, bai, gauzaiek, bai, eta gero naiz super perfekzionista, arun gero pasatzet oso gaizki, eta oso letxaten naiz, oza, gauzaietarako orduan, eski, me muero, oza. Bai, eta rodajean dala pasa izan zaidana, amestu bezperan, ba, igual nocturno egiten, eta orduan eski oso lo gutxiin, ikasi, pues, testu asko, eta orduan ja burua daukazu, ez dakit nun, eta amestu neukala 10 horriko monologo bat, eta ikusten nun nik idoia arene dena. Amets gaizto bat. Claro, iristen nintzala rodajera, eta esatizel, sua, venga, grabatuko guesten hau. Eta ni, pero si,
nik hau ez neukan, eriziate hau biali, eriziate ez. Eta zuzendaria kriston bronka artizela, so agarratu behar dugu, hau ikasi barezu, eta gitzei, kriston agobiakin, esnatu nintzen nola, eta ni, amets bat zen, joan grabaketara, eta eguneko azkeneko estena, esatit aintzan izan, aktore zuzendari zela, eta, sua bota, zurea, ze askotan, pues hori, mikro jartzei dutenean dela, eta testua pasatzen. Eta ni lasai ze uste nun, eneukala testurik hor, eta hor, lasai nun, eta zua bota zurea eta ni. Zen ere, ez bazilatu zakizeta, zua botatzeko zurea eta ni, bida, aintzane, no me bazileis, amestuetela gaur, kristun traumatu esnatu naiz talta. Zua, dakazut monologo bat gaur, tani. Baizera! Olako testu bat, esaten, hori kapitainara zela de kriston denboraldia egin dugu, lan asko egin da gero lortuko dugu, ezakizeta, ikusin hor, areneola, broma, oza. Daulakutan ez izu improvisa, oza, dana tal cual esan bizo. A ber, nik asko aldatzen dut testua egia esan, baina bai esan behar nula. Eta esan, bueno, Amets iragarlea, bai. Reiben, literal, total. Eta intzaneola, zua broma da, eta grabatzea, oza, gaunden hemen, eta zelaia hemen, oza, jumar ginen ja, eta zuzendari esaten, bengan iska jarri posizioan, eta ni zuzendari behin en plan, ez dakit testua. Eta esaten, pasa horria, hola, ra, eta azken ikasi nun segundu baten, oza, pim-pam, eta jazta. Egin nun, eta bukatu zenean, ona lehenengoa tal, eta intzani parrez lertzen, esaten, no me lo puedo creer, oza. Baduzu ikasteko metodorik, eske niri ikastearen aburuz iruditzen zait. Tipiko pomodoro. Ez zaik kostatzen ezer egia Pomodoro edo hori izan da. Pomodoro? Bai, ez hau nintzait. Pomodoro da, adibidez, egotea ordu bat ikasten, eta Bai. 10 minutuko deskantzua. Oianek di ordu bat ikasten egotea eta 10 minutuko deskantsua. Eske Hori da akortana- pomodoro, adibidez. Akortana, bueno, nik ikesteko itxuraik eneban hartu, inoz etot hartatzen ikesteko itxuraik. Osa, beti izan salbeta juti. Eta atzen beti ondo urte daten, baina... Txuletak. Ez, nik txuletak ez ditxaz erabili, baina, bueno, batzenengo momentu atzein beti zoze itxen eban. Baina akordetana behin ez aztela pertsona batek, deskargau pomodoro, eta hori da nire ikesteko metodu. Eta zala, ez dakizema denpora ikesi, gero deskantzo, gero ikesi, eta ondo funtzionetan da bela. Osa, ez dut proba Nire gino. esan, ez eginiz, ez dakit, ez eginiz kostatu, Osa, ikastea eta memorizatzea eta bai, osa, beti errestesun ondiokiet. Bueno, onaino, entzularen galdera jongoa. Zarra. Entzulearen galdera. Bale, bueltan gata duke entzuteko entzularen galdera, aste honetan bialduzku Amaia Papaiak. Guatzen entzuta. Zein da bera bizena? Ez dakit, Amaia Papaia. Amaia Papaia Insta. Eske naiz akoratzen gure klasekidea izan. Bai. Bueno, Amaia Rubio. beste Amaia klasekoa. Bai. Imaginau, Titanic barruan zuazela, eta barkua ja ondoratzeko zuri da. Ja, izarrak kontra eman zeate, eta bar, zuk ze paper jokatuko zenuke hor, negartzeko zinean, drama bat montau, zure burua zabatzen zaituko zinean, edo ja hiltzen lagako zinean, zeingo zenuke hor. Nola, banekin hau galdetuko zenutela, esangot. Komentatzen atzo izaroekin nire lagun batekin. Bai. Eta asinean biak parrez lertzen zesak nu. Gea kontrakoa, eta orduan beti pixkat orekatzen gara, oza, izaro doña Gobios, baina, oza, ara minima ja jartza, eta ni beti, izaro, kontrolatu, ez zer pasatzen, jazta, pues zerbait bat da, tal, beti, eta esan nion, hau pasako balitz, eta eski, clarísimo, izaro hongo zela, korrika, alde batetik bestean negarrez, Igerixan, claro. Klar, ez errentzun gabe, eta ni hongo nintzen, bueno, izaro, lasitzanen, lasai nik hartuko bebarku bat, lasai, oza, agoiatuko nintzen momentua, baina oso resolutiba izango nintzen. Egia, esan ez jungo de, pertsona hona bezala, ze ustet, nintzatekela, oza, sinceramente, geldituko hor mundu guztiai laguntzen, oza, anuke hori izan, baina eske ez uste. Bai, ado. Oza, ingo nukela, hartu, horrelako momentu oza, batean. bilatu jazein dezake barku txikia, hartu nire familia, onakin, eseri, oza, fuera. Bai. Eta baten bati... Eta izaro hartu gola, Bai. venga, jazta. Eta gero ja negarrengo, oza, bukatzen dena susto hartuko nuke, baina momentuan, Ni creo, iguala Bai. baina negarraz. bai. Zu bengo zenuko, zeitxot! Oia! Zeitxot! Bai, literal. Bai. Bueno, gaina, atzenengo abioien, Madria juteko abioien esan zen oiai. Ez exageratu. Baina ez egin otzen, behitxo oia, ni tranquilaz edozein kasutan, zoze pasauko balitza egazkin hontan, nik esango neukizu, oia zegin geu. Eta oia, munduko resolutibiena da, orduan listo. Ya está, lasai zoazeraekin. Ez, baina zoze pasauko litzake, ona datzenin salbango ginake. Bai. Ba, zizuako jonatuta zunden ere, ez? Ez, bakarrik,
Ah, bale, 150 bakarrik. Vale. Beti pentsot, baina beti pentsot atzen izalbango ginakela hori, fijo. Baina, zen bigu. Hegazkinean? Ez, ez dakit, Titanican egoera hontan egongo bagine, pentsauko neuke atzeni lortuko gendule. Claro. Zozelan, nonora juti, itxasertza heldu, eta listo, eta dana izango litzakela, titular bat. Nik hartuko nuke eta zanuen, piti badaukazu, zigarro bat errez, Eta gero ja. azken zigarroa. Eta gero, itzaliola, zigarritoa, eta uretara bota. Eta esa, agur, da listo. Bai. Da, Natal, intxalitxi. eski barzara igual. Igual ez. Baina badu, barko Claro. txikiago hain badaude. Ya, baina mujeres y niños. Pues O mujeres. embarazadas y niños. Pues se pone bombo. Se Bueno. pone bombo, claro. de Hola, repente- bai, De repente, hola, nein. Agian bai. Ah, claro. Ah, claro. Zera que zuzuk bihazteko bana? Oh, claro, guapa. Vale. Niños, bueno, sin más. Ojo. Ai, ama. Ba, hoixe. Vale, gaina zua jakingo leuke embarazadian aitzen. Claro, ya está, ya ikasiko. Claro, egia da. Aizego jakiteko hau, Ja, Honen ja. berri izateko. Ke guai. Juju. Vale. Bueno, eskerrik asko zua, Eskerrik asko supergustora zurekin. Zuei. Gustora goza. Oso, bai, Bai, azkar pasatu. majísimo. Demoraldiko azken gonbidatua zara. Ja, bai. Osea, Oi, por los pelos. Bai, Ja, bai, justo, bai, bai. justo. Ba, akizu, bueno, hau esan behar dut. A ver. Beti broma eduki dugula irabazi arten. Benetan zabiztekoek ez gaituzte gonbidatzen, ez gaituzte eta ja. Eta ja esan nien inguruko eta zirkukoi, ba, gizten noan da, benetan zabiz. Bai, izan da bastante meme, bai. Nor Wow, gonbidatuko vale. zenuke, zutaz aparte irabazi. Demoraldi barrireko? Eta... Gomendatu, a ber. Gomendioak, Claro, nore karriko. Urrengo demoraldirako, Bai. claro, guia zaude. Ba, orduan, bida, zautzeko Joana. Joana da nere ezpatxikiaren papera egiten duena, Lili. Vale. Vale. Ja ditu, a ber, 18 urte. Vale. Eta orain bera izango da protagonista. Orduan, bera bain arte egon da, pues, entrevistak eta hola oso gauza gutxi ditu, eta orain bera hartuko du gure, bueno, nire lekua, ere bai. Vale, Joana. Orduan, Preparau. Joana. Preparau. Majísima. Eta gure zirkutik, Oh, zein ikarreko nuke Bai, honean? Iker Galartez aparte, ze Esatzeu, ikusita dago. baina... Unai Zabaleta, musikoa. Unai Zabaleta. Vale. Xa, emango izu jokua, bueno. Vale. Vale. Apuntaute, Unai? Musiko Kalintak artista esanez. leitzekoa. Vale. Vale. Bai. Vale, osando. Ba, demoraldi barrireko apuntaute daz. Entzulei beti bezala gogoratu iruzkinen bat jarri, bideoari like eman, edo guau entzun, guau entzun, Guau. ere bai. Gu gaikara guau eusten dutenak. Ez broma. A ver, txisti, eski ya txisti egu, ja. Txisti da, bai. Ja txisti egu. Ainhoa etxe beste gongo da txan. Ja, Ainhoa, hauek. parkatu, Txisti da, Osa, gero pasiotan barrein geu. Bai. Bueno, eskerrik asko musu handi bat, gogoratu iruzkinetan ere baloratzea ia nor bustitzen, bueno, busti ez, nork egiten duen oversharing gehiago. Hori jakin bar dugu. Bide batez, Ainhoa kaskotan esasko ekarteko zua, bai. Bai. Ainhoan Ez, favorita, Ainhoakin, Ainhoa natal bai, gogokoena lan asko egin izango dugu. dau. Ainhoaren Ainhoa. Oso no. Ainhoa zua da, Bost urtera gero. guauko txistik eitzen gabiz, bueno, listo. Zarratuko gu, entzulei jarraitzu zuan proiektu, jarraitzu gu, komentau, eta datorren azter arte. Aio.